suetena, gozen aprobetxatzera azken minutuak beste auzune bat desagerrarazteko. Nola dagoen mundua? Gauza gehiago, galdera gehiago, greba feminista delako nork egingo ote du, eta norkez. Zer gertatuko ote da amnistia legearekin? Euskal Herriko epaileak zergatik atera dira? Akaso beste amnistia baten beldur? Zer gertatu ote da ertzaintzako arma desagertu horrekin? Baten bat egongo ote da Osakidetzan itxaron zerrendan egon gabe. Eta garrantzitsuena, zergatik eta zertarako ospatuko ditugu eguberriak. Sionismoak ez du mugarik, eta aizue, argi, entzun diogu baten bati gainera mundu osoa konkistatzeko misio ere badutela, beraz, Gazako populazioa anikilatzeko helburuz ari diren bitartean ikusten duzu sare sozialetan zenolako umore ukitua eman dioten hildakoak mahai gainean ditugun honetan, eta suetena ere arazo teknikoak direla eta zertxo bait atzeratu omen da, nola dauden kontuak eta mundua streaming bidez sarraski, eta ez bakarrik sarraski humanoa baizik eta giza eskubideen sarraskiaren aurrean gauden honetan. Garai berriak eta lazgarriak itxura guztien arabera izan ere, ikus dezakezuen bezalaxe, irudi horietan argi ikusten da, akaso hobi komun hauek, Gazako hobi komunek eta mundu gerran judutarrak bakarrik ezituzten akabatu, badirudi eta eurak direla biktima bakarra, baina tira, kasu honetan, Poloniako judutarren irudiak ekarri dituzte sare sozialetan hainbat eta hainbatek, ugari direlako Gazan honezkero identifikatu gabe hobi komun horietan lurrazpian geratuko diren palestinarrak. Tira, gauzak honela, zer esango dizugu zaila da, albiste onak edota humorezkoak, nez eta tarte azide izan hau, guzti hau modu osasuntsu batean eramatea. Baina izue, osasunaz ari garela? Noizko bukatuko dira abiadura handiko trenaren lanak? Tira. 1000 euro ez ez bukatu 2018 garrenerako! 2000 euro! 2000 euro ez ez bukatu 2025erako! Status politiko berriari buruzko kontsulta. Tira. 1000 euro ez ez kontsulta egin agintaldia bukatu bainoen? Iep! Hau lotxarria da nizu, barkatu. 500 euro apustu ezetz kontsulta hemen egin 2030 baino lehen. Abiadura handiko trenarekin naiz arriskatzen. Noiz amaituko den ezpaitaki, ez da ama santisimak ere. Gertuago dugun data baina datorren astekoa izango da, greba feminista, greba orokorra. Hori lehenago ere bai, feminista, zaintza sistema duinagoa guztiontzako. Zaintza behar dugulako guztiok eta zaintza horretan lanean dihardutenak baldintza duinak eta lan hori ere behar bezala banatua egon dadin. Segidezak arrazoi edo argudio zerrendak, baina tira, gaurko lerroburuen artean 1500 enpresetako langilek bat egin dutela greba feministarekin datorren astean ikusi ditugu, bai Iruñean, bai Bilbon, sindikatuetako ordezkariak eta baita enpresetakoak ere, beraz datozen egunotan izango dugu guzti honi buruz berri gehiagorik ere. Baina izue, zaintzarekin lotuta, beste lerroburu gehiago, oraindik ere ageriago geratu dela, greba eta zaintza sistema hori duina behar dugula, Osakidetzan, zein ez ote dago itxaron zerrenda horietan, badirudi bikoizten ari garela, eta baten batek sare sozialetan txiste benetan txarra egin du, baina gustatu zaigu, bakizu humore azidoa gogoko dugula, eta hemen duzue, Osakidetza ez ote da bilakatuko Usokidetzan, eta ikusten duzu pantailan Usokidetzaren logo berriare prestatu digutela. Zergatik? Zaintza sistema eta osasun sistema privatizatzen den heinean,
Agizuen gauzak maldan bera joaten direla eta aldapan gora bizitzera eramango gaituztela. Baina tira, badu berri gehiagorik eta esan dizugu aktualitate kontuek ez gaituztela bakean utziko eta zentzu horretan Osakidetza dugu albiste, zaintza sistemaren aldeko greba deialdia eta horrekin batera, epaitegietan zer demontre gertatu ote da. Epaileak elkartaratzeak eginez amnistia lege proposamenaren aurrean protestan hau ere deigarri egin zaigu. Ze amnistia legeren aurka egongo ote dira, ez dute inolako amnistiarik nahi, eskuineko epailez beteta ote ditugu, geure epaitegiak ez ote da hori burua uste bat izango edo zertarako? Tira, burua ustea baina, ertzaintzak duena, ze oraindik ere argitzeke ze demontre gertatu den ertzain horri desagertutako arma horrekin. Badakizue, Euskal Herrian, Euskal Herriko aktualitatean ez gara sekula aspertuko. La bandera del Águila de San Juan. Los Reyes Católicos. La bandera de Franco es legal al día de hoy. What does that mean? Hogei urte egin ditugu elkarrekin, bi hamarraldi, milaka aldi. Lehen aldiak eta azken aldiak. Krisialdiak, klima larrialdiak, udaldiak eta bakealdiak, boz, Haserre, Negar, eta eroaldiak. Zinemaldiak, feministaldiak, Aktualitatea baina analisirik gabe ezin da ulertu eta bakoitzak bere eskema eraiki ahal izateko azalpen batzuk ere bai, greba feminista. Zer demonio ote da? Baten batek ulertu du, ziur batzuk baietz, baina oraindik ere izango dira taberna giroan zalantza asko izango dituztenak. Gaurkoz zalantzarik ez dugu guk behintzat, hau guztia argitzeko edo behintzat argizpi batzuk ekarriko dizkigula Oli Artolak eta bagoaz Andoain aldera. Gabon, Oli, eta eskerrik asko gaur geurean izateagatik egiteko garrantzitsua jarri dizugulako. Eskerrik asko zuei, kaixo. Tira, akaso kikildu zaigu gure laguna, baina lasai ez dela hala izango, galdera zehatzak hasteko eta behin, zer da zehazki, greba feminista? Jakin mina nahiko zabala duelako, orokorra, feminista, zaintza erdigunean. Aurrekariak baditu, ala meteorito bat bezala hori zaigu eta aurreneko greba deialdia da feminista ere badena, ze badirudi orain artekoak ez direla izan. Tira, bat baina gehiago burua uste horretan ibiliko da, argipen batzuk, mesedez, divulgazio lan ona zabiltzatelako egiten. Eskerrik asko. Aurretik izan dira, bai alde batetik greba feminista eta beste alde batetik greba orokorrak, baina egia lehendabiziko aldia dela greba feminista orokor bat iteala. Zentratu gonez pixkat aurretik greba feminista, indian greba feminista horietan, zeren bi aldiz ditugu greba feminista, mugimendu feministak, eta 2018an izan zen, eta bestea 2019an, 2 urteetan martxoaren 8an izan zen greba hori ez. Eta bi greba horiek esan daiteke mugarri edo bai izan ziala, zenen erakutsi zuten mobilizatzeko indarra badaukala mugimendu feministak Euskal Herrian, da baita saretzeko gaitasunare. Eta beste pauso bat ere intzuten ez, bigarren horretan, da izan zen kontsumo eta enplegu greba gainditu, eta mahai gainen jarri zuten zaintza greba ez, emakumeek mundua gelditu dezaketela erakutsi zuten horietan, eta oraingo honetan, pixkat aurrera pauso bat gehiago eman nahi izan dute, edo eman nahi izan da, eta erakutsi dute mundua gelditu ez ezik, eraldatu behar dela eta nahi dela. Eta orduan, pixkat aurreko bi greba horiek utzitako arrastoa baliatuta Euskal Herriko kaleek hartuko ja azaroaren 30an, aurrengo asten. Galdera zehatza egingo dizut, bideragarria da, posible da, zaintza greba bat egitea, zaintza bera ez dakit, nik uste dut, hain zehar lerro da, bizitzako segundu guztietan, gure azaleko poro guztietatik sartzen den oxigenoa dela zaintza, bestela ez ginak bizirik egongo, zaintza greba egitea posible alda?
Zaintza greba egitea nolabait bai, baina erabateko zaintza greba egitea zaintza ezin da une batez albo batera utzi. Eta, gainera, zaintzaile batzuek ere ezingo dute lan uzterikin, ez daukatelako greba eskubiderik, ez? Egia da, zuztenen greba honetan, muinen edo dauden horiek dirala justu, zailena dutenak greba egitea. Horregatik ez da planteatu zaintza lanei dagokien lan uzte bat, edo ez behintzat hori bakarrik, baizik eta zaintza ardurak banatu daitezen edo horre eragin nahi dut mugimendu feministak. Zalantzak ugari izaten dira. Gai feministak mahai gainean dauden bakoitzean krisi filosofiko edo existentzial asko dato zelako. Kasualidadea izaten da, izango da, bai. Ez gara epaietan sartuko, bakizu hemen informazioa eta analisia gero bakoitzak atera ditzala hain agerikoak diren ondoriak, baina ziur beste zalantza bat Euskal Herri osoan egingo alda greba hau Euskal Komunitate planetarioan sare sozialetan, ze Euskal Herriko greba hau ez bada, ez dakit, ziur batek ere zalantza da Euskal horrekin, non egingo da greba edo, non egin ahal izango da geografikoki? Greba deialdia bai da Euskal Herri osora zabalduta, baina Ipar Euskal Herrin, pixkat egungo realitatea dela eta ezin izango dute grebara deitu, orduan bai asmoa dute zaintzaren gaiei erreparatzeko eta azaroan 30 mobilizazioak antolatzeko, baina greba bere horretan Ipar Euskal Herrin ezingo dain, baina gainontzeko Euskal Herri osoan bai greba deialdia dago. Beraz, ondorioztatu dezakegu, Errepublika Frantsesean mobilizazioak egingo direla, urriaren 30 eta Espainiar monarkia parlamentarioan mendean gauden Hego Euskal Herri honetan berriz, greba deialdia egon badagoela, beraz, baten batek esaten badago baneriz eta deialdia heldu, tira, jakin, ofizialki erregistratutako deialdia denez, greba egiteko aukera gero bakoitzak izango du bere realitatea eta zailtasunak ziur, 11 zailtasun, baina tira, behintzat ezin horretan daudenek ere izango dute, pentsatzen dut, egun osoan zehar mobilizazio ezberdinak baldin badaude, tira, Ipar Euskal Herrian ere horrela parte hartu badute, ezintasuna duenak badauka nolabait parte hartzeko aukera. Horri lotuaz, nork parte hartuko du greban, nork du deialdi hori, aurreratu natzaizu, bai, jasotzen baduzu deialdi hori, erabat zabalean bota du, baina nork parte hartu dezake? Grebara deituta denak daude deituta, bai, soldatapeko guztiak, langabetuak, ikaslek, pentsiodunak, zaintzaremuko langileek, metaleko, emakume, gizonak, alegia, denak. Lehen ere aipatu duzu, baina zaintza gai transversala da, eta orduan ulertzen da greba hau guztien ardura dela. Orduan, greba orokorra izanik ere gizonak, nahiz eta greba orokor feminista izan, gizonak ere deitu daude grebara. Aipatu duten bezala, zaintza eskubidearen aldeko borroka, ez dalako bakarrik emakumeen kontua. Azalpen hauek eman da, azken galdera garrantzitsuena, badakizu azken galdera beti dela garrantzitsuena, zure short bideo horiek, badakizu Berria Telebistan aurki ditzakezuenak grebaren azalpenak, grebari buruz bakarrik ez, azalpen gehiago ere aurkituko dituzue Oli Artolak xe, gaiak labur, baina oso erraz ulertzeko moduan ekartzen dizkigulako, akaso greba feminista honi begira, zaintza sistema duinaren aldeko, greba orokor honi begira, tira, hil honen 30 daude prestatuta, baina akaso datozen urtetan ere baliagarri izaten segituko dute gauzak ez direlako bereziki aldatu, nola ikusten duzu, ziber espazio horretara jaurtitako bideo horiek betirako goratuko direlako, besteak beste? Bai, betirako geldituko dira eta esperoet izatea iragana ulertzeko aukera emango duten bideo batzuk nolabait, pentsatzen etorkizuna aldatuko dela. Mugimendu feministak berak ere ez dantzun, bazkenen 30-koa ez dutela nahi izatea zerbaiten bukaera, baizik eta zerbaiten hasiera. Orduan, pentsatu nahi dut aurrera gauzak ere aldatuko direla, baina da, esai zuten bezala pentsatu nahi duten zerbait eta ez euneko uste duten zerbait.
Ederki, badakizue, baten batek ez badakiz zertaz ari garen, Berriako YouTube kanalean arakatu besterik ez duzue, eta Goitiberako bideo horietan azalpen interesgarri ugari, tartean greba orokor feminista hori dagozkionak. Oli Artola, eskerrik asko gaur geurean izateagatik, eta berriz ere, hemen izan nahi zaituzkegu. Vale, mila esker. Aio. Aio. Haupa zuaitz, zer moduz, gaizkatokero naiz, eta bueno, lehendabizi, zoriondu nahi zaitut zure liburuagatik. Ziur nago zu ezagututa arrakasta handia izango duela, eta, besarka handi bat bidaltzen dizut, eta ea laizter ikusten garen, bale? Venga, besarka handi bat, ondo segi, agur. Ari, Tokero. Tokero lehendakari. Ostra. Tokero, gaizka Tokero. Liburuan ere aipatzen dugu, berak ez dakitu hendik irakurriko zuen. Ez, ongi jartzen dugu, baina Lemon elkarrekin jokatu genuen bigarren B mailan. Urrengo urtean Sestaora joan zen, aipatzen dugu hor, oferta izugarri bat egin ziotelako, hau da, soldataz gain, Gasteiztik Sestaurako gasolina ordaintzen ziotelako. Hori izan zen gehigarria, bera Sestaura joateko. Eta han zegoela Atletikek fitxatu zuen, Caparrós entrenatzaile zela, eta gero, arrakasta handia izan zuen, ari, Tokero lehendakari. Eta esango duzu, zertara dator hau, greba feministarekin bat egin dutelako, galdetu barko diogu, zuet Gurrutxaga, Tokero, ze asmo duzue, futbolari edo entrenatzaile dihardutenek zein futbolari oik, tira, ezagutzen dute zaintzaren behar hau ere, gainontzeko guztiok bezalaxe, zaintza eta are gehiago buru osasunaren zaintza. Saio edo tarte honetan bereziki zaintzen dugun kontu bat da, kontrakoa badirudien arren, behar izaten delako burua oxigenatu, eta batez ere presio heltzean bizi garenean, iesbide bat eman. Bestela itota iluntasunean bizi gaitezkelako. Hori bera pasazitzaion Zuaitz Gurrutxagari, eta bere futbolari ibilbidean pasatako estuasunek ahazenolako erresaka utzi zioten. Eta hori dena gainera liburu batean bildu dugu, eta naizeko erreakzioan izan da egunotan, eta bereziki interesgarria izan da bertan kontatutakoa. Eta lesio bat simulatu nuen aldaketa eskatuta aldatu izateko. Lortu nuen, Clementek ni aldatzea, baina iritsen nintzenean bankilotara ohartara, argi izan zidan, txabal, tu no tienes nada, te has acojonado, siéntate ahí. Osasun mentala, Clemente eta Toxak lehen lerroan jarrita, ez dakite, ondori aurrikus genezake. Baina Zuaitz Gurrutxagari zer pasa zitzaion, izugarrizko estuasunak presio gehiagizko horretan ezin izan zuela arnasik hartu, eta naiz eta dizdiratxua izan, aurretik abiatutako ibilbidea, galbidean erori zela, eta ze puntutaraino gainera? Psikologorik ez, eta nik ikusitut entrenatzaileak. Clemente zen psikologo. Imaginatu, Clemente, Toxa. Clemente psikologoa zen ez. Baiko psikologo. Nik ikusita daukat, Toxak ikusta daukat, iritsi eta prestatzaile fizikore izan. Ez haitu ber, nik egin dezaketau. Eta gure beroketak ziren, berak Liverpoolen, ez dakit, 30. hamarkadan egiten zituenak. Beraz, imaginatu, prestatzaile fizikoaren beharrik ere espazuten ikusten zenbait entrenatzaileek, pentsa psikologoaren ze behar ikusten zuten. Ikusten duzue, gaur egungo bizimodu honek zenolako utxunak dauzkan, ondo bizi ahal izateko beharrezkoak ditugun oinarrizko buru osasun kontuei dagokienean ere, eta zenolako arreta eskasa eskaintzen diegun oroar, eta benetan interesgarria eta ausarta izan da, Zuaitz Gurrutxagak eman duen urratsa. Ari, Tokero. Tokero lehendakari. Ostra. Tokero, gaizka Tokero. Liburuan ere aipatzen dugu, berak ez dakitu hendik irakurriko zuen. Ez, ongi jartzen dugu, baina Lemon elkarrekin jokatu genuen bigarren B mailan. Urrengo urtean Sestaora joan zen, aipatzen dugu hor, oferta izugarri bat egin ziotelako, hau da, soldataz gain, Gasteiztik Sestaurako gasolina ordaintzen ziotelako. Hori izan zen gehigarria, bera Sestaura joateko. Eta han zegoela Atletikek fitxatu zuen, Caparrós entrenatzaile zela, eta gero, arrakasta handia izan zuen, ari, Tokero lehendakari.
esan gaute hauek, Atletikeko hauek, ezta? Bitu hau lehenengo mailan jokatu zuen norbait, gero joan da, ondoratuz joan da, 3. mailan dago gizajo hau, eta gure gana dator txistea kontatzera, hori zen ere pentsamendua edo konplejua. Irrin zuten, txaloa josituzten, eta sentitu nuen, pixka bat beraien ahotsa nintzela, hau da, beraiek esan nahi lituzketen gauza asko esaten ditulanik, eta gainera beraien entrenatzaileen aurrean, Bielsaren aurrean. Izan zen, magnifiko izan zen, eta inoiz eukiduan publikorik onena, eta Marcelo Bielsa irriz ikustea. Ez aizu gogorik sartu, azpi txapeldunak lerroburu daraman Zuhaitz Gurrutxagaren historioa zuzenan ezagutzeko? Liburu honek osasun mental arazoak dauzkan jendeari lagundu dizaioke, ez da nola da autolaguntza liburu bat, eta esgarra psikologoak eta beraz ez du erramintarik ere jartzen inor sendatzeko, baina uste dut esperantzarako liburu bat bai izan daitekela, hor badude kapitulu batzutan non ikusten den, ni oso, eta nik badakit oso gaizki egon nintzela, zulo oso beltz baten sartuta, eta momentu hortan azken gauza pentsatzen duzuna da, noizbait normala izatera, edo normal bizitzera iritsiko zarela. Eta orain, jendeak irakurri dezaketa esan, gaizki dagoen jendeak esan ditu, ni ez nago ongi, baina mutila hau atera zen. Itu ze gaizki zen, da orain, hemen dabil, eskenatokitara igotzen, edo telebistan saioak aurkezten, bizitza aski normal batekin, beraz, ez du erramintarik eta aholkurik ematen inori, ez da autolaguntza liburu bat, baina uste jende askorentzat esperantza liburu bat agian izan daitekela, humilkeri. Ahí en los años 80, cuando el PSOE mandó las calles de Orbaizeta, aquella historia vivió. Cuando aquí llegaban esos maderos con ganas de dar candela, odiaban mi tierra, venían a la guerra. Venían a la guerra, venían a la guerra. Eta izue, Orbaizeta aldeko doinu hauek akaso ezoikoak egin zaizkizue, baina ikusi duzue, Raimundo Elkanastero talde iruindarra eta Bergarako Brigade Loko elkar batuta datozelako eta oroimen historikoari lotuta. Garrantzitsua delako, hori ala adirazi dute, egiaren aldeko borroka egitea, eta horretarako euren tresna baliatu dute. Musika. Crecido en la montaña, pa Donosti se mudó, y una noche de noviembre a su casa no volvió. Y fue allí, en el cuartel de Enchorrondo, innumerables torturas y aún se escuchan a Ezcual. La justicia lo niega, la justicia lo niega, la justicia lo niega. Ikusten duzue, kexu direla, justiziak aitortzen ez duelako gertatutako barbaridadea, eta oraindik ere entzuten direla Orbaizeta aldean Intxaurrondoko kuartelean, superkuartel horretan, gertatutako basakeria. Izan ere, zoritxarrez, Mikel Zabalza bezalaxe, milaka izan dira, Euskal Herrian torturatuak izan diren herritarrak, eta asko gainera, bertan ateratako autoinkulpazioekin urte luzez espetxeratuak. Azten estena ez da inoiz hilko. Zure hitzaiek entzun dezatela, jakin dezatela herri bat balela, zure izena gordeko duena, Mikel betirako izango zara herriarena. Cuando aquí llegaban esos maderos con ganas de dar candela, odiaban mi tierra, venían a la guerra, venían a la guerra,
eta txalo zaparra da baita ere, besteak beste, Depo Gestalderentzako eta Christine McCall eta Shane McGowanentzako izan ere, aizue, Eguberritako abesti edota antikantu bat egitea, historiako pasarteen artean geratuko da, noski baietz, New Yorkeko kaleak txuribeltzean izan ere, Irlandarren historioaren alde dramatikoaren behalde bat ere badakartza, neska jonkia eta mutila berriz alkolaren mende. Aizue, hain ez ezaguna etzego egingo, ez da 80. hamarkadara atzera eginda, baina tira New Yorkeko kaleetan eta Irlandesen historioaren pasarte bat. Badakizue, Eguberri kontuak gainean ditugula, kaleko argiak, erosketa desenfrenatuak, baina liturgia asko ere bai, baten eta besten eta kaso, geure liturgia ere egiten hasi beharko dugu. Izan ere, etxean elkartzea etxekoekin, bakoitzak hautatuko ditu zeintzu dituen etxeko, baina etxekoekin goxotasunen elkartzeak badu bere onura eta hori bada ere geure zaintza propioa. Tira, ez naiz luzatuko. Asteburuan badakizue, kolpez kolperen talde osoa izango duzuela hemen eta makina betean gatozenez, izango duzue sorpresarik eta antenatik eta albistegi azidua badakizue, egunerokoa bestera batera murtxikatuta dakarren hau, astelenean izango duzue bueltan. Eskerrik asko, beste behin ere, hor bestalan izateagatik gu, hemen astelenean izango gara. Gabon.